Gurutzetako ospitalean Barakaldo dago. Eskualerriko osasun zentrorik handiena da. Bere ezaugarriengatik Bizkaiaz gain beste eskualdetako eta probintzietako gaixoei ere arreta ematen die. Baina zer gertatzen da leku desberdinetetik denboraldi baterako datozen gaixoen familiartekoekin? Gaur itxaropen etxea aurkeztuko dizuegu. Behar honekin bereziki sensibilizaturiko proiektu solidarioa da. Berarien etxetik urrun dudanei aterpea eskainiz. Gurutzetako ospitalean jende pilo bat dago. Bizkaikoak ez ezik, beste probintzia ere bai. Gaixo hauen senide laguntzaile kostatu behar dute eta oso zaila da garestia gainera. Hori ezagutzen genuen ospitaleko kartilautzatik eta gero, Hay Esperantza Paratik komunitatearen ekintza elkarteak piso bat lokailu zuen ospitalearen ondoan eta hasi genuen. Pertsona hauetako egoera larria da gehienetan. Gu jasangarriago pizka bat egin nahi diegu. Leku bat egoteko ematen, atseden hartzeko aproposa, informazio ematen, kanpokoak izateagatik ez dakite eta laguntzen, entzuten, animatzen, bere beharra eta nahia arabera. Ia kasu guztietan umeak dira, jaio berriak edo arazo berezi batekin. Ondorioz gurasoak egotea beharrezkoa da beti. Besteetan helduak ebakuntza kirurgiko bat egiteko ala kimioterapia, baita ere erretan dira. Zaila eta neketsua da kasu batzuen lartasunagatik eta ederra nolabait lasaituta direlako ikustean. Nagusia jakinarazi itxaropen etxea proiektua. Bere ospitaletik etorri baino lehen jakiteko, hori da nagusia. Eta gero beste aldetik finantziazioa hobetu behar dugu. Aurten ez dugu diru laguntzarik eduki, hori beharrezkoa da. Behardunak deitu 6 bat utz bost bat 8 bat utz telefonora eta esan kasua. Eta laguntzaileak kontu korrontean dirua sartu. Kontu korrontea gero ipiniko dugu zenbakia jakiteko. Konzeptuan ipini mesedez itxaropen etxea eta zure izena. Posiblea da ere egiederatu. Horretarako deitu gure telefonora eta esan mesedez. Bizitzako frogen erdian eta Gurutzetako ospitaletik oso gertu bada itxaropenez betetako aterpe bat itxaropen etxea. Zaintzan lea zaintzen duen lekua, etxe bat etxetik urrun. Zalantzarik gabek jar zaitez berariekin harremanetan.